Egunon da ongi etorri denoi, gaur haizea bareago eta ateri, baina hotza ere bai. Bai, joango gara epeltzen. bueno, atzo hainbat gauza jaso genituen eta gaur ere jasoketa horretan segituko dugu, uste dut atzo garbi geratu zen gauzetako bat badela nolabaiteko alegina edo hurbilketak egiten ari garela hainbat lekutatik eta esperientzia horietako bat ba zuzenean edo ba ezagutzeko aukera izango dugu orain hemen zehazki Urretxun bertako udaleko gazteria alorretik bideratzen ari diren esperientzia baten berri eta bueno, Beñateko botoa azalduko du, eta beraz nik aurkezpena, baina ez dut egingo. Beñat Zamalloa, gazteria teknikaria, daukagu hemen, eta berarekin batera Sara Bidarte baita ere gazteria sailekoa. Beraz, bien esku, mendik aurrerakoa. Eskerrik asko. Bueno, lehenik azaldu nahi zuen nola iritsi ginen ona. Ikusi ditut bugu batzuk asko atakatzen zaituzterak. Atakatu egiten zaituzte asko. Agobiatu egiten zaituzte asko. Entzuteko eskatuko nieke, agobiatu egin ditzaketelako eta teste sentitu daitezkelako. Horren aurreti baina, bi harreman nahi dizkizuet, batetik prozesuaren txostena, txosten hau hemen daukazuela, helbide horretan daukazuela, deskargatu dezakezuela, txostena jarraituko du bukara da arte, bukaran azalduko dudana da, zer egingo dugu, zer daukagun orain esku artean, eta zer egin asmo dugun urtarriletik aurrera, eta gero beste horra da, sarrera manatu dizueten horri honen ingurukoa. Bueno, zuena zerbait txikiagoa da, baina horri honetan, orain arteko parte hartze prozesu eta aurkezpen guztietan, egin du ariketa bat, eta eskatzen dizueguna da, hitzartzean zehar, iradokitzen dizuen, hitz bat, esaldi bat, apuntatzea. Gaurkoan ariketa zaildu egingo dizuegu, segero ariketa bat egin nahi dugu, une parte hartzaile bat izango baita bigarren zatian, hitzartzea bukatuta. Entzuten da? Bai. Bale, hitzartzea bukatuta egingo dugu parte hartze zaila bat, eskatu nahi dizuegu originalak izateko. Hau da, zailatzeko ez idazten harrera herria, empatia, idazteko zerbait originala pertsonalagoa pasatu zuen korputzetik informazioa eta zer ea zer lortzen duzuen. Koitzeko eratzira, ira, harrera herria idatzi garroa duzu, idatzi harrera herria eta ez da ezer gertatzen ostirala ere bada. Gero ikusiko duzue, beste batzuetan zer idatzi duten. Orduan ego duzue, joan hitz batzuk apuntatzen eta gero ikusten duzuenan zer idatzi duten, ba, hortik ideia batzuk hartu edo. Txostena ikusiko duzu ez dagoela osatuta, edukien atala ez dagoela osatuta, beti puntu bat uzten dugu utzik, izan ere egiten ari garena prozesua da, eta prozesu horretan aurrera egiten ari gara, eta gaur azalduko dizuet nola egingo dugun aurrera, baina esan bezala prozesua da, eta badauka puntu bat utzik beti eguneratzen joaten garen txosten honek. Bale? Hau da, urte bukaeran berriz eguneratuko dugu eta berriz egingo dugu. Bale. Hori izan da, esaten ari gara prozesu bat dela, baina prozesua noiz hasten da. Hasten da 2024ko irailean, ikastetxe bateko zuzendaria ditzen digu, gazteria sailera eta esaten digu etorri berriko purua hasten ari da, eta guk bakarrik ezin dugu. Ikastetxeek bakarrik ezin dutela, alegia, hainbatzetan entzuten duguna euskararen arloan ere bai, ez? Orduan, erabakitzen dugu gazteria sailean gaiari heltzea, baina hasierako inpultsoan pentsatu genuen harrera protokolo bat garatzea. Ikusten genuen harrera protokolo bat behar bada tresna zurrunegia izan zitekeela, eta helburua bazen harrera herri batera ikitzea, behar genuela tresna malguago bat, tresna biziago bat, bizigarriago bat, eraikitzaileago bat eta parte hartzaileago bat. Orduan, horretan ari ginela, erabaki genuen
harrera protokoloa beharrean eremu bat sortzea. Izenburuak itzaldian izenburuak esaten duen moduan, moldagarria, eraikitzailea, parte hartzailea, eta hori da egin duguna. Eta hortik abiatu genuen prozesua, harrera eremurako prozesu hori. Lehenengo egin genuen ariketa izan zen, arrastoen bila hasi. Ikerlan batzuk hartu genituen, batez ere interesatu ginen azken ikerlanetan, erabili ditugun ikerlanak dira azken urteetan, ezpada azken urtean argitaratu direnak, eta zuen lizentziarekin oso injusto izango naiz, eta oso irakurketa interesatu egingo dut titular batzuekin, ikusita aurreko gunetan marko teorikoan zehaztu zela. Atza aipatu zen harrera komunitarioetarako hurbilketa txostena, aldundiarena, Gipuzkoako aldundiarena, eta horri hiru ardatz markatzen dira harrera komunitarioetarako, bata da alduntzea, bigarrena da inklusioa eta hirugarrena bizi baldintzak, eta alduntzeari lotuta lotzen da autonomia garatzeko ezinbesteko dela alduntzea garatzea. Eta horretarako gakoetako bat harremana sustatzea dela. Horretaz aparte daukagu Save the Children ekateratzen txostena, eta esaten du nola hezkuntza formalean desparekotzen ari den etorri berrien eta autoktonen arteko errendimendu akademikoa, eta 2023ko hezkuntza planak horretaz gainera aipatzen du nola ongizate emozionala derrigorrezkoa den eguneroko moldaketei eta eguneroko erronkei aurre egiteko. Horretaz aparte MU-ko, Montagun Unibertsitateko Barkin, Uriarte eta Jimenez Aberasturiren ikerlan batek itxuraz hitz egiten du, nerabezaroan itxurak daukon garrantziaz, eta esaten du baldintza gutxiagotasunean dauden horiek autoestimuan kaltetuak direla, eta izaten dutela joera bat euren ezaugarriak ezkutatzekoa, inkluso berriak asmatzekoa. Eurenak beren-beregi, eurenak ez direnak. Gero aipu bat hartuko dut, sekulako txostena da eta ez da bat ere justua ala egitea, baina aipu bat hartuko dut gaztean hitzak, etorkizun kulturan hitza, fuiando ez da torri gaur, ez? Txosten honetatik, ikerlan honetatik, eta ikerlan honetan badago aipu bat esaten duena nire gurasoek ez dute ulertzen hiru urtekin etorri nintzenetik egun arte, gaztea da ja da pertsona hori, bizi izan dudan guztia, ez dira gai ulertzeko. Eta beste datu bat beste txosten honetatik, txosarrazakeriaren txosten honetatik, txosten hau da eta zuenongoa zara, hau ere berria da, urtengoa da, gure lehenengo txostenarekin batera argitaratu zena, oso garai beretsuan. Eta esaten duena da, gazten euneko hirurogeita hamazazpik, arrazializatuetan, arrazakeria jasan izan duela. Datu horren ondoren, justu aurtengo apirilean, Espainiako soziologia aldizkariak, ez bakarrik Espainiar estatuari dagokion ikerketetan, baizik Europako ikerketetako artikulu batzuk argitaratu zituen, eta horretan esaten du, helduen begiradatik ezin dugula ulertu nerabeen eta aurren ongizatea, ezin dugula ulertu aurren eta nerabeen ongizatea. Horretaz gainera esaten du, ongizate emozionalerako ziurtasuna eta harreman esanguratsua direla gakoa, esaten du familia dela estresari eusteko gakoetako bat, esaten du gainera parekideen edo adinkideen arteko harremana direla bertako sentitzeko gakoetako bat, eta azkenik esaten du babes psikosozialerako eta migrazioak eragiten dituen kalte emozionaletarako aisialdia eta hezkuntza ez formala gakoa direla. Badaude hizkuntzari lotutako aipuak ere, ondorioak ere, eta horietakoa da hizkuntzak funtzionatzen duela edo balio duela zoru komun batera ikitzeko, aurretan eroen artean, baita kultura tresna gisa ere, hizkuntzak
balio duela ongizate emozionalerako, batez ere errendimendu akademikoari eta laguntasunari, lagunak egitari lotuta, ohartarazten du hizkuntza ikastearen estresak norberaren sentimentuetan, onarpenean eta ziurtasunean eragiten duela, eta gero badago gauza bat niri asko interesatzen zaidana, eta da, esaten du zoru komun batera iki daitekela bi hizkuntzen artean ere. Hau da, batak bestearen ikasten duenean, besteak bestearen ere ikasi dezakela. Hau da, demagun, kanpotik etorri berri den batek ikasi dezakela euskara, eta euskaldunak ikasi dezakela kanpotik datorren horren hizkuntza. Hori horraino helduta, horraino helduta arrastoen ondoren oinarriak landu genituen eta hiru oinarri ezarri genituen. Batetik ezarri genuen elkarlana, bestetik ezarri genuen parte hartzea eta azkenik ezarri genuen tratu ona. Elkarlanaren inguruan landu nahi izan dugu, gerora ikusiko duzu beste modu batera ere egin dugula, baina inertziak apurtu nahi izan ditugu, atzo aipatzen zen, nola Bilboko udaleko teknikariak aipatzen zuen, nola udaletan kajoietan egiten dugun lan, guk inertzia horiek apurtu nahi izan ditugu, eta gizarte zerbitzuetako anistasun atalarekin batera koordinatu dugu proiektu hau. Aurrera behira ikusiko dugu, nola bestelako lanketa batzuk ere egin ditugun, eta beste erakunde batzuk ere parte hartzera iritsi diren proiektu honetan. Horretaz aparte, parte hartzea asko mentzituta ez pasaudete, utziko mentzitzen. Aurreketan erabeak gure komunitateko partaide badira, eta gaur ikusiko dugunez gainera ekarpen esanguratsuak egiteko gai dira. Horretaz aparte, parte hartzeak laguntzen dugu garapen personalean, laguntzen dugu konfiantzan, ahalduntzean, autonomian, eta sustatzen ditu harremanak. Eta hori ere, garrantzitsua da. Eta parte hartzen bitartez pentsatzen dugunean, eta nahi zori aurraketan ebak jarri dudan lekuan jarri beste kolektibo batzuk edo beste komunitate batzuk, ikusten dugu nola hori hobetzen dugunean, aurraketan ebak parte hartzen dutenean, ez duten parte hartzen bakarrik euren onerako, baizik komunitatearen onerako parte hartzen duten. Eta horrekin konbentzitu ez bazaituztet, 2024ko otsailetik ona, lege badaukagu, eta erakunde publikoetako langile garenok, derrigortuta gaude, aurreitan erabei lotutako, ekimen bat edo proiekturen magaratu behar badugu, euraren hitza aintzat hartzen. Orduan, derrigortuta gaude horretan, eta hori egin beharko dugu legez. Dena dela, legeak lege, kontuan hartu behar duguna da, gu gazteria zainan guztia egiten dugula parte hartze bidez, bai aurrekin eta nerebekin egiten dugun lanketa, bai gurasoekin egiten duguna, guztia egiten dugu parte hartzez, eta esperientzia zoragarria izateaz aparte, asko eraginkorragoa dela uste dugu. Eta hirugarrena tratu onarena, eta hau Espainiako estatuaren lege batekin, LOPIB legearekin lotuta dago, Espainiako lege horrek, berria dazakit, bi urte dituen edo lau dituen, zehazten du tratu ona, elkarrekiko errespetuan, zehazten du tratu ona eskubideen berdintasunean, aukera berdintasunean, zehazten du tratu ona diskriminazioaren debekuan, eta aukera, eta legeak berdin babesteko eskubidean. Horretara oinarriak ezarrita, iritsi ginen helburuetara, eta norbait oso akademikoa badago, esango dit, horiek ez dira helburu batzuk. Ados nago, izan daitezke helburu batzuk, partai ezabidezko ikerketa baterako, baina behar bada ez dira helburu batzuk ikerketa akademiko hegemoniko baterako, edo normatibo baterako. Ditugun izan zeinez, helburu baliagarriak izan dira guretzat, eta ditugun helburuak edo jarri dituguna dira batetik etorri berri izan dakoek eta bizi izan dakoak ezagutzea eta euren ekarpena jasotzea, izan ere eurak baitira, eta lehen aipatugun bezala, helduen begira bati bakarrik ezin dugu, orduan eurak baitira errealitatea ondoen ezagutzen dutenak, inklusioan eragiten duten, ala eragin dezaketen aisialdiko eta hezkuntza ez formaleko
joera detektatzea eta interesak ezagutzea, zuzeneko eraginen artean gaia erdiratzen eta eragileak aktibatzen hastea, eta erakunde bezala aurretan erabengana gaia lantzeko gerturatzen hastea. 3.1 puntuan, gerratu zaigu gauza bat, ze prozesuaren momentu honetan, lantzatu dugu bigarren aldiz, sormonak izaneko sormen prozesu bat, parte hartzaia, sormen lehiaketa bada, parte hartzaia nola ez, sormen lehiaketa bada, baina parte hartzea bultzatzen dugu prozesuan zehar, ez izena ematerako bakarrik, prozesuan zehar. Eta gure sorpresadako, iaz ez bezala, aurten izena eman dute prozesuan parte hartu duten hainbat nerabek. Behar bada gehiagi ilusionatzen ari gara eta ez dauka zer ikusirik prozesuarekin, baina behar bada izan dezake prozesuarekin zer ikusirik. Vale. Eta hori esan da, zer egin genuen orduan? Egin genuena da, herriko komertzi baten kuxinak erosi, 20 kuxin erosi genituen, eta ikastetxetara joan ginen. Prozesuan zehar, 56 aurretan erakartu dute parte, 32 izan dira torri berriak, eta 24 izan dira autoktonoak. Oso garbi izan genuen hasieratik, ez genuela etorri berriekin bakarrik lan egingo, egingo genuela lan etorri berriekin eta autoktonekin, izan ere komunitatea guztiok osatzen dugu. Eta horretaz aparte, oso garbi genuekan gorputza jarriko genituela parte hartze saioetan. Batez ere, esperientzia gure gorputzetatik pasatzeko, eta batez ere, etorri berrien kasuan, eta hainbat forutan aipatzen da deseraikin bargarela lehenengo, etorri berriekin egon aurretik, eta teorikoki uste dut lanketa bat egin behar dugula, eta denok pasatu bargarela hortik, baina uste dut deseraikitza ere praktikatu egiten dela eta gorputzekin praktikatzen dela. Eta orduan horregatik erabaki genuen ikastetxetara joatea, eta guk parte hartzea zuzenean horretan. Vale. Orduan ikastetxetara joan ginen, eta gure harridurarako prestatu genituen dinamika batzuk 20 minuturako, eta pasatu genituen dinamika bakoitzarekin ordu taberdi edo. Zer gertatzen da, atzo ere aipatzen zuten, kafe osteko itzartzen aipatzen zuten, entzuna izatearen beharra, kasu honetan ikusegun nuen ze behar zeukaten entzunak izateko. Hori izan da, berotzeko ariketa batzuk genituen, eskatu giroa pixka berotu genuen eurak musika jarrita, euren gustuko musika jarrita, bueno, irudi batzuk marraztu genituen, pixka bat ezagutu genuen elkar, eta lehenengo galdera egin genuen, egin beharren ezten galdera, eta zein da egin behar ezten galdera? Baina guk egin genuen, segur trampa daukagu, komunitatea Zumarragarekin konpartitzen dugu. Orduan, galdetu genien, ustez jakin nahirik Zumarragakoak Alaurretxukoak ziren. Lizentzia handiegia da, baina egin genuen ariketa hori. Eta gure harridurarako zenbatek erantzun zuten Zumarragakoak edo Urretxukoak zirela. Pertsona bakarrak erantzun zuen, autoktonoek biztan da, baina torri berrietatik pertsona bakarrak erantzun zuen. Eta zen praktikoki bertan jaio zen erditu eta berehala etorritako, jaio eta berehala etorritako nerabe bat, jada laugarren digatzen zegoena. Orduan, horretaz aparte, detektatu genuen, erabiltzen zutela formula bat, eta zen, ni ez dakit non jaio nintzen, eta ez dakit non bizi naiz, eta horrek krak egin zigun barruan, eta ikastetxetara joko genuen, galdetzera, nondiz etorren hori, eta ikusi genuen ikastetxetan erakutsi egiten zietela hori. Hori esaten. Eta orduan, bueno, lanketa hori ere, uste dut, horretaz ohartarazteko ere balio izan digula. Hurrengo ariketa egin genuena izan zen inguru sozialaren ingurukoa, eta inguru sozialaren ingurukoan ikusten dugu batetik, etorri berri batek zer erantzuten duen, nire buruarekin egoten naiz, etxean, edo inguru sozial, etorri berri baten inguru soziala zer den, zein den, izan daiteke inguru sozial oparagoagoa, hemen korrelazio bat topatu dugu bizitza sozialaren eta etxean familia estrukturalaren
bueno, normatiboki estrukturalagoa den ereduen artean, baina gero daukazu autoktonoen inguru soziala dela hau, txakurrak eta katuak eta guztik idazten dituzte. Orduan aldea nabarmena da batzuen eta besteen artean. Galdetu genien emozioen inguruan, ongizate emozionala zainbeste hitz egin ondoren, eta paper hau eman genien, lehenengo produktua sortzen zuten, eta gero hitz egin egiten genuen produktuaren gainean, eta hemen idazten zuten, markatzen zuten, inglesez dago, nahi egin genuen emozioen inguruan eurekin hitz egiteko, pixka bat azaltzeko emozioak eta zein ziren, hasi ginen euskaratzen eta gazteleratzen, baina mantendu genituen, eta gehien markatzen zituzten emozioak, izan ziren kuriositatea, urduritasuna, kezka, ansiedadea, nahasmendua, baina behin da berriz errepikatzen dira emozio berberak. Ondoren, inguru espazio publikoa baliatzeaz galdetu genien, hemen daukazue pertsona autoktono batek nola baliatzen dituen, zenbat ekiz gorri horiek dira, ez da oso ondo ikusten, ekiz gorri horiek dira autoktono bat zenbat espaziotan ibiltzen den, eta daukazue, bestalde daukagu, torri berri bat zenbat lekutan ibiltzen den. Hau da, aldea oso nabarmena da, badaude salbuespenak, baina aldea orokorrean oso nabarmena da. Espazio murrizketaz aparte, badaukagu beste kontu bat, errepikatu zaiguna, eta da, hau da, bueltak ematen ibiltzen direla herrian zehar, ez dutelako euren espazio propiorik aurkitzen. Eta bigarren bueltan joan ginenean, gero esango dizu berrez joan ginela, ikastetxetara, ikusi genuen, esaten ziguten, gainean leku estalietan ibiltzen zirela. Orduan, eta gero galdetu genien zer egiten zuten, eta zer egiten zuten galdetzerakoan, aldea nabarmena da, batzuek etxean denbora gehiago pasatzen dutelako, hemen ikusi dezakezue cooking study, drying jartzen du, berren mobil, eta hemen daukazue torri berri batena, musika eskolara joaten da, etxeako lanak egiten dute, ingleseko akademiara joaten da, lagunekin egoten da, irakur egiten du, maketak egiten ditu, mugikorrak ikusten ditu. Hau da, aldea, estarkonel mobil asko errepikatzen da, eta etxean egiteko hori. Egia da, zer egiten duten hori gaitasun ekonomikoarekin oso lotuta dagoela, eta hori ere antzeman dugu. Eta oporretan ere, askok, etorri berrien artean, antzeko gauzak egiten dituzte, edo euren gurasoen jatorrizko herrialdetara joaten dira, eta bitartean etorri autoktonoak askotariko oporraldiak dituzte. Egia da, autoktonen artean ere askotariko egoera daudela, eta hori ere kontuan hartu behar dela. Eta galdetu genien euskaraz eta euskaldunez. Esaten ziguten, horri ikusten genuen, etortzen zirineko adina gakoetako bat zela, oda zenbata gazteago etorri, orduan eta euskara errazago ikasten zuten, eta gero ikasten zuten gehiena ikastetxeetan ikasten zutela, ematen eskaintzen zaizkielako aparteko eskola batzuk, baina baita guk Urretxun Zumarragako udalekin batera eskaintzen ditugu errefortzu saioak, beste herri batzutan egiten da, eta horri gero ikasten dutela. Bi kexa zituzten barkatu, bata da etorri berri bat etortzen den bakoitzean berriz ere gauza bera ikasten dutela, batek esaten zigun, ni jako gotera nio nago, aztegunak eta hilabeteak ikasteaz, hori oso ondoakit. Eta bigarrena da, komunitateko helduok uste dugula euskara ikasten dutela, benetan ikasten dutena baino azkarrago eta presio egiten diegula euskara jakin behar dutelakoan. Hor, euskara euren ganatzeko hiru gako esaten zituzten, eta bada interesa, bestea da irekia izatea, eta hirugarrena da inguru euskalduna izatea. Oso logikoa da, baina kontuan hartu ari garela, seigarren mailatik debatxe laura bitarteko nerabeetaz izketan. Eta amatxen inguruan,
Ametxez ere galdetu genien, hau Amelia Barkinek aholkatu zigun, ametxen inguruan galdetzea, eta gure, bueno, nire behintzat, harridurarako, ametxen artean zeuden polizia izatea, medikoa izatea, soldadu izatea, ametxen artean, etorri berrien ametxen artean, bazeuden oinarrizko heziketarekin lotutakoa, bai apaintzaile izatea eta lakoak, baina zeuden bestelako ametxak. Aldiz, etorri berrien artean, poliziarekin eta medikuekin astutza izatea, oso lanbide zaintzarekin eta zaintzarekin lotutako lanbidea dira, baki soziopolitikoki beste zerra izan daitekela, baina bueno, langile publiko moduan horrutziko dut. Eta gero, kuriosoa, askoz ere amets garatuagoa dituztela autoktonoek, bioteknologia edo neurozirugia ikastetik, Donostin bizi izatera ino, ez dakit turista izan nahi duten, edo. ez baina, askoz amets garatuagoa dituzte, askoz ere familia irudikatzen dute jazen bat ume izan nahi dituzten, ametxen artean ere badago futbolari izan nahi izatea, eta askoz ere haurtzaroarekin lotutako hori, emaitzak. Eta, galdetu genien euren ustez, harrera ere moa nolakoa izan beharko litzateken, eta hau da erantzuna. Lagundu beharko litzateke lagunak egiten, lotxa kentzen. Batzuk etortzen dira lotxa handiarekin. Ni bezala, asko kostatzen da lagunak egitea, kalera irtetea, ni bakarrik irteten nintzen beti. Eta agian, norbait etortzen zen tarteka nirekin hitz egitera. Uste dut gehiago ditzen beharko genukela etorri berriekin. Sozializatzeko beharra dute, bestela ez dira lagunak edukitzen baituko. Nik erainik ez daukat inguru sozial egonkorik. Ba euskal lagunak, baina ez talde egonkorik. Lagunak izateko aukera eskaini beharko litzaieke. Ez da, desin bakarrik egotera ditu. Iristerakoan gaizki zenduteko ez diren leku bat beharko lukete. Vale, horretaz aparte, egin genien sortzi profesionalei, jarrera egitea zarduratzen diren sortzi profesionalei, elkarrizketa luzeak egin genizkien, eta horre aipatzen dituztena dira urduritasuna, beldura eta tristura antzematen dietela, motxila handia dakartela diote, dolu bat egin behar izaten dutela, lorik egin ezinek ere ibiltzen direla, eta ez dakitela zenbateraino jabetzen diren benetan euren gurasoek egiten dituzten autuez, edo egin dituzten autuez. Hezkuntza diote, lehen hezkuntzan hasten direnak aukera handiagoa dituztela, eta lehen astetik aurrera ordu gehienak ohiko eskoletan ematen dituztela, hizkuntza muga dutela ikasteko eta ondorioz askok errepikatu egiten dutela eta ez dela kurrikulumetik harago kompetentziarik edo jakitzarik antzematen. Hemen badago arrisku bat eta entzun dugu elkarrizketa hauetan, baina entzun dugu baita beste foro batzuetan eta da ez dakite ezer. Eta hori oso arriskutsua da, ze hori ez da egia. Konpetentzia batzuk garatzen dira, ezagutza batzuk garatzen dira, behar bada ez EAEko edo Nafarroako edo Iparraldeko hezkuntzako konpetentzia eta ezagutzak, baina konpetentzia horiek garatzen dira. Bale, orduan, hasierako asmoa ona helduta, lehenengo fasea bukatuta, bazen normalean helduok parte hartzetan eta profesionalek parte hartzetan egiten duguna, orain eseriko gara gu eta ingo duguna, nahi duguna. Edo eseriko gara gu, eta, bueno, eurak esan dakotik egingo du zerbait. Baina, azkenengo parte hartzez aioan, aurre etorri berri batek esan zigun, mea, itzuliko zarete ez da. Eta, orduan egin genuen klik eta esan genuen, egia da, eurekin garatzen jarraitu behar dugu hau. Eta, harreraren mu bat egin bagenuen, eta harreraren mua izango zela esan bagenuen, protokolo bat beharrean, benetan izan behar zen horretarako. Hau da, berriz itzultzeko, eta berriz ere eurekin garatzeko. Lehenengo bai egin genuena berriz ere elkarlanaren arira joan da, hainbat erakundetara ditu genuen, zertan egin azaltzeko eta euren kolaborazioa eskatzeko elkarlana, eta atzo ere hitz egin zen aliantzez eta sinergiez, nik uste dut txostenetan gutxiago idatzi beharko genukela eta gehiago praktikatu, horretan ere uste dut gorputzak azot gehiago jarri beharko genituzkela, zein bat erakundetara deitu genuenean harridura sartu zuten deia, eta dena dela lortu genuen batzuekin sortez eta asko ikasi dugu eurekin, egia esan, eta asko ikasten ari gara lan egitea.
kasu horretan, profesionalen saio horretan, bueno, hau da, hasieran aurkezpena egiteko genukan asmoa, bai, gehiegi apuntatu zineten. Elkartu ginen zinegotzia, hori da beste ezaugarri bat, normalen gertatzen ez dena eta gurean gertatu dena. Elkartu ginen gizarte zerbitzuetako eta Euskal eta Gazteria saileko profesionalak, gu gara. Gaztebian erabain zerbitzuko koordinatzailea, eta horretaz aparte oso zarrarzakeria, badalab, eta gaztematika sarea ere elkartu ginen. Gaztematika da Foru Aldundiaren gazten sarea edo pixka bat gazteria kudeatzen edo koordinatzen duen sarea. Eta kasu honetan ikastetxetan aurrekoan saioak bereizitan genuen etorri berriekin eta etorri berri izandakoekin markatu eta autoktonoekin, kasu honetan batera egin genituen. Eta landu genuen, eta orain da momentua pixka ja espabilatzen hasi gazaten aitzearen roioarekin, landu genituen ondorioak lehenengo. Bale, lehenengo ondorioa da, aurrena eta nerabena gerturatzen garenean, erantzun esanguratsuak ematen dituztela eta ekarpen esanguratsuak egiten dituztela, eta beraiei entzuten jarraitzea eta horrekin bideo egiten jarraitzea jarraitu behar dugula. Eurek aipatu zituzten egiten genuen azen guk azalpenak ematen genizkien, ordu arte zer lortu genuen, eta eurek idazten zituzten zer sentitu zuten edo zer zertorkien burura, ez? Eta nostalgia da hitz bat, rareza, empatia, emozioen garrantzia, lagunak izatea, más apoio menos rechazo, más apoio menos rechazo erriz, gure begirada aldatzea, ayuda a integrarse, deberíamos ayudar a los que sean nuevos en alguna parte, integración, etortzen diren pertsonei lagunak egiten lagundu, pozik eta ondo pasatzea, animatu, sarea, harrera sozialagoa, harrera herria, interkulturalidadean metaurrekoak, harrera herria berriz, diversidad eta ongi etorri. Egin genuen lanketa hori, ondorioen egin genuen, eta gero eurekin batera helburuak, harrera eremuaren helburuak landu genituen. Kasu honetan ere batzuk esango diazu ez direla helburuak, baina horretan erabekin landutako helburuak dira, orduan ala kontatuko dizkizuet. Epe laburrekoen artean, hiru epe laburrekoak, ertaineko eta luzekoa zehaztu genituen, epe laburrekoen artean oinarrizko beharrak asetzea, harrerarako irizpideak ezartzea, eta harrera erabat profesionala baino adinkideen eta herrikideen artekoa izatea, lagunak egiten laguntzea, herrian gustura sentitzea, ikastetxea erakustea, ikastetxera joateko gogoa egunero izatea, hori zailago izango da, eta eroso sentiaraztea, harrera linguistikoa lantzea, euskara ikastea eta errazago ikasteko aukerak nahi duten ikasturtean hastea. Epe ertainekoen artean, emozioen eta doluaren kudeaketa, bakardadearen kontra sareak eratzea, jende berria ezagutzeko eta harremanetarako ekimen bereziak sustatzea, koadrila lorraraztea, kalera ateratzea, harremana zaintzea eta identitate prozesuak eta identitate osasuntsuak lantzea, eta epe luzerako helburuan artean integrazio eta elkarri bizitza erdiestea, anistasuna altxor gisa barneratzea, eta aukera berdintasuna erdiestea, bikulturalitatea eta bikulturak errespetatzea. Eta epe luzerako begira, zentzu guztietan harrera herri izatea. Bale, orain, eta ona iritsita, orain non gaude? Gaude hemen. Uztailean elkartu ginen, berriz ere gure heldu momentuan nahi genuen, pixka gulu zitzeko eta gure ideiak garatzeko, baina aurreko astean erabaki genuen ez horrela jokatzea. Eta, bueno, lau hilabete hartu ditugu, hasierako uztaileko asmoa zen irailean zerbait egin behar dugu, baina momentu bat iritsi zen esan genuena, hartuko ditugu lau hilabete, antolatuko gara, argituko ditugu ideiak, ikusiko dugu zer egingo dugun, eta konektatuko gara komunitatearekin. Hemen ari gara lanketa egiten, batez ere banakakoekin, ikastetxeekin, zelulak, biralak proiektua barkatu. Igual norraitek ezagutuko du, Kataluniako Virals proiektua, Tarrasakoa. Ez dauka inongo loturarik, ideia
kopiatu diet, baina hori da kultura eskubideen inguruko oso lanketa potentea. Aurre eta nerabeen kultura eskubideen inguruko lanketa bada, Tarrasakoa, Birals jartzen baduzu eurekin. Bertan, gero azalduko izuet zerren Biralak zehatzago. Planteamendua ere desagradatu dezakezue, daukazue horri hau eta atzean azalpena. Orduan, ari gara momentu honetan komunitatearekin konektatzen, eta pixka bat, gure ideiak argitzen. Zelulak izango lirateke berriz ere azaroan itzuliko gara ikastetxetara, eta aurretan erabekin landuko duguna da, bueno, ze dispositibo sortuko dugu, harrera hori beste mugatekoa izan dadin. Euskararen kasuan, Zumarrako udalarekin batera egiten dugu lan, hemen errefortzu saioa eskaintzen ari gara, eta baita orain hasiko gara ikastaro berezi batzuk eskaintzen, ez bakarrik etorri berrientzat, baizik euskara ikasteko laguntza behar duten gainerako entzat ere bai. Hezkuntza komunitateari eskua luzatu diogu elkarlanerako, eta berez euren proiektuak, bueno, ikastetxe barroko proiektuetan eskara sartzen, gure eremua aixialdikoa eta hezkuntza ez formala da. Eta utzi diegu libre direlako. Nahi duten proiektua garatzeko, baina eskua luzatuta elkarlanerako. Eta tratu honarena da, ari gara lanketa bat egiten, beste herri batzuetan ere egin da, aixialdiko eskaintza doako, ordaindu ezin dutenak eta doakotasunera bideratzeko, edo, bueno, bentsatearen almenetara doitzeko. Datorren urtean zehar egingo dugu lanketa bat, ez dugu egin nahi bakarrik diru laguntza moduan, egin nahi dugu zerbitzu horiek, musika eskola, kirola eta bar, eskaintzen dutenekin ere lanketa bat egin nahi dugu, eta horretan hori egingo dugu 2025 urtean, eta nahi dugu zerbait kolektiboago eta parte hartzaileago eskaini 2026 begira. Eta horizonteak crowdtimina, funtsean oso denbora bankuen egitura bat da. Bertan, elkartu, baina ezaguarri berezi batzuk zehaztu dizkiogu. Bertan elkartuko dira gazteak, 30 urtetik berako gazteak, 35 bada, behar bada. Eta bertan elkartuko dira aurretorri berriak eta autoktonoak. Batetik, landu nahi duguna da bertan, gazteak, aurretorri berriei eta autoktonoei, eskaini nahi diegu gazteen artean ere autoktonoak eta etorri berri izandakoak ditugu buruan. Eskaini nahi diegu batetik entzunda sentitzeko espazio bat, entzutea ongizate emozionalerako, behar baita euren jakintzak eta interesak eta kezkak garatzeko espazio bat euren interakzioan. Ruke batean oinarrituko da, gazteetan erabe horiek eskainiko dute euren denbora, urtarrietik maiatzerako tartean nahi aldu eta nahi dutena, eta aurre eta erabe horiek aukera izango dute batetik entzunak izatera joateko, baina baita bestetik kurrikulumean dauden eta kurrikulumetik kanpo dauden interesak garatzeko. Edo laguntza behar badute herrian zerbait ezagutzeko, gazte horiek izango dituzte eskura. Horrekin egin nahi duguna da batetik epe ertainean, laburrean, komunitatea eta segurazki adinagatik espazioa konpartituko dituzten artean binkuloa sartu nahi ditugu. Kontuz honekin, ze binkuloak sortzearekin batera, beharri izatera desbinkuloak ere sortu beharko dira, ze binkuloak sortzea batzutan desbinkulatu beharra ere eskatzen du, epe batera. Nahi dugu harreman politikoak sustatzea, hau da, bat abestea aitortzea pertsona politiko gisa, eta ez maternalismotik edo paternalismotik garatzea proiektu hau. Eta pixka bat hori da, ez? Bai. Bale. Eta bukatzeko, Biralak zerren azalduko izuet. Biralak dira pertsonak, aurran erabeak eta helduak, askotarikoak, antolatzaileak izan daitezkenak edo parte hartzaileak. Biralak dira elkarteak dibadanean, bestelako aixialdiko erakundeak ere
esaten dugu, hau da, viralen ezaugarriak eurenganatzen dituztenak, viralak enpresak dira, viralei zerbitzuak eskaintzen dizkietenak, edo euren enpresetan viralen eta harrera herriaren balioak eurenganatzen dituztenak, eta viralak erakundeak dira, aurretan erabe, etorri berriei tratu ona bermatzen eta sustatzen dieten erakundeak. Hori esan da, Urretxun ere, viralak behar ditugu, virala behar ditugu bakarrik egotera beharturik, beharturik bakarrik egotera ohitu ez daitezen gure aurraketan erabeak, laguneak egitera ohitu daitezen, horretara beharrean, eta harrera herri bat behar dugu, ez daitezen aurretan eraben artean minak gailendu, eta aurretan erabeak diodanean, ez diota aurretan erabeak bakarrik esaten. Horrein bai, eskerrik asko kontseiluari, eskerrik asko zuen txuteagatik, eta Sara Bidartek orain une parte hartzailea gidatuko du. Eskerrik asko. Taldetan jarrita eskauko izueu, bakoitzai sortu zezkion galderak edo komentatzeko eta galdera bat sortzeko talde bakoitzak. Galdera bat, bai. Sasai hau. Bai, baina hori. Sasai. Vale. Galdera, osea, sortu zaizkizuen zalantzakin galdera bat sortu. Guri iteko galdera bat hori da. Bueno, hori azok ez zertan. Asingo gaza bestela ez dugu denborek emango. Ordu nahi ningo eguna da, talde, osea, jungo zate taldeka galderak esaten, eta norbaite galderantzeko aldi mauke, esan, taola gero guk erantzuteko, osea, erantzun osego bat emateko edo behintzat, osea, aukera ukitzeko. Ordu nahi zabit, nahi bazo ez duek, hasi. Iztua dago. Kaixo, ba, guri pixka bat sortu zaigun galdera izan da, zuen prozesu guzti horretan, ea nola izan den, nolako izan den, hizkuntzaren kudeaketa. Aipatzen dituze autoktonoak, etorri berrien kasuan hoietako asko agian ez dakite euskeraz, edo pixka bat, edo asko. Eta nola izan diren elkarrizketa horiek, gaiaren inguruan, osea, ze zubi hizkuntza erabiliko dugu, planteatu duzue proposamen hori, egiten dituzuen dinamiketan erabili dituzuen ba, susurlariak, edo erabili duzue bakarrik hizkuntza bat, edo bost, pixka bat horren inguruko galdera sortu zaigu. Baita, horrekin lotuta, bueno, txitsurena, hola, esatia garen, ja, etorri berriak eta bertako hitz, bertakoak hitzak erabiltzen jarrita, ba, bueno, ea gertatzen da, uste zeba batzutan badagoen inertzia bat, hau da, bertako euskaldun batek, etorri berri batekin eba jarduteko orduan, erderara jotzen du, ba, lingua franka dalako, eta horrekin moldatuko gara denok, eta orduan, euskera ez da zurekin hitz egiteko, horretarako badaukagu erdera. Dago antzeko galdera, bueno, barreak entzun dut. Bai, gure kasuan pixkat hortik etorri da osnarketa, ez? Aipatze genu, bueno, kulturartekotasun ikuspegi batetik, eta hizkuntza aniztasun hori, ez, nola kudeatzean, ze begira datatik egin, ez, harrera eren mori, bueno, nola txertatzean horri hizkuntzan kudeak eta, pixkat, zalantzak hortik etorri zaizkigu. Lehenko fasean egin ditugun bueno, autoktonoekin euskaraz egin dugu, etorri berriekin eurak aukeratu dute hizkuntza, lehenko saioan hizkuntza adosten genuen, batzuekin gehienekin egia da gaztelaniaz egin dugula, oso gutxi izan dira euskaraz egin izan ditugunak. Nahi egin nuen pixka bat eurak ere hizkuntzaren karga horik entzezaten, nahi egin nituelako eurak eurengandik hizketan entzun.
Egin ditugu gaztelaniaz eta inglesez ere bai, bakanen bat, eta euskararen aulak kudeatu. Euskarari lotuta astu zait, horizonteaken, helburuetako bat bada, gazten eta aurretan eraben arteko hizkuntza ere lantzea. Oda, bada hizkuntza lantzeko modu ez formalean eta inkluso formalean lantzeko eremu bat, izan daiteke kurrikulumetik, baina euren harremana horizonteaken barruan helburua da izan dadin euskaraz izan dadin, bueno, daukaten gaitasunen arabera, euskaraz izan dadin eta behintzat bide hori hartzea eta komunitatea eta binkulo horiek euskaraz eraikitzea. Saioetan, esan bezala, bai lehenko fasean, bai bigarrenean, eta ikusi duzue, eurak idatzi dute, eurak erosen sentitzen diren hizkuntza horretatik, helburua hori izan baita. Norbait ez badago, hori zeran dezake. Beste galderarik? Baigu, komentatu dugu, udalak nola bermatzen ote duen aisialdia eskaintzen diezuena nerabei euskeraz burutzen dela nerabentzat orokorrean, eta baita heldu berrientzat ere. Izan ere guk ikastetxetan, murgiltze ereduan parte, bueno, gure programan parte hartzen duten nerabek, askotan esaten dute euskeraz euskalduntzeko egiten duten turmaletarekin, ba beraien herritan apuntatzen direnean saskibaloian edo futbolean edo rugbyan berdin zait zertan ez daukatela aukerarik praktikatzeko. Bertakoek ez dutelako egiten. Ordun nerabeekin egiten alda lanketaren bat norbait edo jendeak egiteko eta baita ere beraiek izan ditzaten espazioak praktikatu alizateko ikasten duten guzti hori. Eta eraberean horrekin ba, beraien identitatea eraikitzen juteko. Bai, hor, gazteriatik eskaintzen dugu guztia, euskaraz eskaintzen dugu, udal zerbitzuek eskaintzen duten guztia, euskaraz eskaintzen dute. Biralak, esan dudanean, tratuena dena eta biralena elkarteak direla, hain zuzen horretaren ninduan. Aukera bat bazen musika eskola doan jartzea, baina nahiago du 2025an lanketa bat egitea elkarte eta kiro elkarte eta bueno, estilo horretako zerbitzu guztiekin eta benetan hausnartzea, benetan biralak izateko ze prozesu izan egin behar duten. Eta helburua hori da, hau da, hemendik aurrera 2025an elkarte eta zerbitzu horiek eskaintzen dituzten erakunde eta elkarteekin eta eragileekin lanketa bat egitea horretarako. Eta ez genuena nahi zen doakotasuna eskaintzea, bueno, hori nahi dugu, eta ezagir datorren urtean posibilitza izango den lehen pausuak ematea horretan, baina nahi dugu doakotasun hori eskaintzea, baina izan dadin gero horretarako guztirako, ez? Hau da, sentitu daitezen elkarte eta erakunde horietan guztietan bueno, harrera egoki batekin, ez? Topatu daitezen. Zagitu hori zen galdera. Claro, prozesuan gaude, hori da. Errazen alitzateke, gure ustez, errazen alitzateke eskaintzea doakotasun hori, eta egin baten datorren urtean eskainiko dugu, aurrekontuetan badago zerbait jasota, baina nahiago prozesu bat egitea, hori egin azkenean, eremu bat da, eta eremu hori eraikitzen joan behar dugu. Egin dezakegun beste aukera bat nioz ez da, sinatzea elkarte eta erakunde horiei eta eragile guztiei egingo dutela. Baina nahiago du prozesu bat egin eta egiten egingo dutela bermatzea, horri batean sinatuta geratzea baino edo konpromiso batean geratzea baino. Bai. Eurak ere esaten dute, behar dena inguru euskaldun bada, eta aurretxutazun marragan, bueno, hor gabiltza. Beste herri batzu tamaino errenago. Beste galderarik, bestela ariketa batein behar du. Bai, hor.
Bueno, zuen prozesu hortan ze hausnarketa egiten nahi zeaten terminologiei buruz nola izendatu aipatu duzu etorri berriak eta autoktonoak hori horrela izan da beti, noiz arte erabili behar dira terminoiek, aipatu zu DBH lauen daon eta jaio orduko etorri izan bat etorri berri bezala, eta edo hori gainditzera joan behar geha, ala bi talde izango dira beti eta aitortza politiko hori eman behar da, eta bueno, hor... Araipatu da dut, edan kasartu dut, etorri berri izan dako esan nahi nuen. Azkenean euren gana gerturatu gara euren esperientzia jasotzeko, ala esan badut ez dute ondo esan. Berez guk kopiatu egin dugu, neusatea jaso dugun artikuluetan jasotako terminologia erabili dugu, etorri berriena eta autoktonena, niri autoktonena ere gorra egiten zait, ez dakite pixka bat animaliak etortzen zaizki burura, baina berez urbilpen politiko horrek interkulturalidadea, bikulturalidadea, bata bestearen aitortza, eta esan dudan, niri oso interesgarria iruditzen zait, parte teorikoan, azkenean arrastoak aipatu dituenean marko teorikoa zelako, hor nola planteatzen duen Espainiako soziologia aldi izkariko ikerlari batek zoru komuna eraiki daitekela bat abestearen izkuntza ere ikasita ere bai, ez? Bat ikasten da bien bitartan besteak ere ikasi lezakela, ez? Eta niri hori ere interesgarria iruditzen zait, behin nik ustut atzo ere paternalismoa eta maternalismoa zitzen zen, eta ustut planteatu behar dugula urbilben politiko bat, edo aitortza politikoa bat abestearekiko, ez? Bueno, bai, bai, bai. Zik, ariketa bat egin nahi dugu. Hau igual, gogoetarako, eh? Eta igual badago lotuta horreko zerakin. Eta ez da prozesuarekin, bale? Eta terminologia, bez? Aipatu dozu, egin zenutela galdera bat, ez? Nongoak zarete. Eta horren ostian, esan dozu ezelan, beraiek, ikasliek, aipatzen zuten eta gaztiek, edo eskoletan esan duten, gaur egun erabiltzen dutela non jaio zara eta non bizi zara. Guk identidade anitzetan sinisten dugu eta identidade horren eraikuntzan, zalantza sortzen digu, ia galdera horrek, formula horrek, identidadea eraikitzen laguntzen duen, identidade anitzak, edo badal modu bat daukagun zailtasun edo zerat muga bat jartzeko ez, hau da ebitatzeko dela, bueno, esango dugu, non jaio naizen eta non bizi naizen, eta ez dugu hitz egingo identitatez. Ez da zuek erantzuteko, da sortu zaigun galdera bat. Bueno, guri ez dugu eman denbora askorikola asko hausnartzeko, baina urten den kesketako bada, batzutan bai eitzen diala dinamika asko edo ekintza desberdinak metatzen dala, pilatzen dugula informazio pila bat adibidez lagunak itxia oso beharrezkoa dala, ero ez pertsona batzuk zabaltzen dira, galdetzen diegu, zela sentitzen dian, jasotzen dugu, eta gero hori nora dixen edo zueri botatzen dizuet hemen zaudetelako, zuen udalak badauka gero hori txampiñoi baten ez geratu eta balagunak itxen laguntzeko proiektu bat garatzeko bokazio hori edo ulertu da. Sartu beharko genukela.
dut hori guztiak eta aintzat hartu beharko genituzkela gauza txarrak esaten askotan jartzen dizkiegun ezaugarriak dira negatiboak, baina ezaugarri positibo asko ere badituztela. Lehen aipatu ditugun kompetentzia horiek edo ezagutza horiek dakartzatenak, baina baita daukaten autonomia edo resilientziarako gaitasuna ere bai, ez? Eta uste dut horizonteaken landu eta ikuberreko ikuspegia hori dela. Eta zen nioena hartu egin zait, eta uste dut importantea zela. Eta gero diozunaren arira, asmoa da eurekin batera sortzea hori guztia. Hau da, azaroan goazenean, planteatuko duguna da, bueno, orain zer egingo dugu, hau guztia, aurrera zuek lagunak egiteko, zer egingo dugu, azkenean zuek ere viralen prozesu bat egin dezazuen, eta viralak izan zaitezten, eta lagun ba, izan zaitezten harrera egiten duten pertsona horiek, ez? Segitzen dugu prozesuan, eta azaroan egingo dugu hori, eta asmoa da urtarrilean, bale, lehengo, eurak sortzen dituzten lehengo dispositiboak martxan jartzea. Baina eurekin egin nahi dugu, hau. Hau da, ez dugu, heldu momentu bat izaterik nahi. Hori esan da, badaukagu neraben zerbitzua, eta hor ere lanketak egiten dira, baina nahiago dugu eurekin batera egitea. Azkenean, beste kontu bat, ez diguna denbora emango lantzeko da, horretaz aparte ikuspegi sistemikoa nola garatuko dugun, behin aurrekin eta nerabekin, ba, bidea egiten hasita.